Istorio hau duela urte asko Londres hiriko bihotzean gertatu zen. Non hiriaren erdialdeko etxetxo batean 2 dalmata eder eta salmangarri, Perdita eta Pongo zoriontsu bizi ziren Anita eta Roger bere jabeekin. Roger pianojolea zen, eta egun osoa pasatzen zuen pianoaren aurrean doinu zoragarriak konposatzen. Anitari asko gustatzen zitzaizkion doinu horiek entzutea musikari bikaina zelako. Roger eta Anitak etxean Nani izeneko zerbitzari bat zeukaten. Dagoeneko nagusia baina estia eta adeitsu. Egun hartan, Nanik etxeko sotoa arretaz garbitu zuen. Perditak txakurkumeak izango zituelako. Roger eta Pongok egongelan itxaron zuten. Azkenean sotoko atea zabaldu eta Nani agertu zen. Bederatzi dira! Adierazi zuen Nanik. 11! Oihukatu zuen Anitak sototik. Ez, 13! Beranduago azken emaitza ezagutu zuten. 15 txakurkume. Pongo harro eta zoriontsu sentitu zen. Zer egingo dugu honen besterekin? Galdetu zuen Rogerrek ikusterakoan. Guztiekin gelditu noski. Erantzun zuen Nanik txakurkumeak kulunkatuz. Gau hartan Cruella de Vil gaiztoa, bere aintzinako eskolako laguna zena, Anita bizitatzera joan zen. Txakurkumeak ikusi zituenean guztiak erosi nahi zizkion. Eskatzen duzuena ordainduko dizuet. Ez daude salmentan. Erantzun zuen Rogerrek atea seinalatuz. Pongo marmar egiten eta aginak erakusten hasi zen. Orduan Cruella amorratuta joan zen ateare danbatekoa emanez. Txakurkume horiek nahi ditut. Susurlatu zuen Cruellak irtetxerakoan. Lortuko ditut. Orduan, Horacio eta Gaspar bere morroiei etxera abiatu zen, eta bere plan gaiztoa azaldu zien. Orban madarikatuak atera arte itxarongo dugu. Esan zien. Eta orduan, Pongo, Perdita eta bere jabeek gauero eramaten duten paseotxoa aprobetxatuz jokatuko dugu. Gau hartan, beti bezala, Roger eta Anita txakurkumeak Naniren ardurapean lotan utzi ondoren, parketik paseotxo bat ematera atera ziren. Horacio eta Gasparrek urruntzen ikusi zituztenean, etxera sartu, Nani giltzapatu eta txakurkumeak saku batean sartu zituzten. Bueltatu zirenean eta txakurkumeak falta zirela ikustean, Rogerrek poliziei deitu zien. Baina Pongo eta Perditak ilunabarrera deia, hau da, txakur telefonoa lagungarriagoa zela pentsatu zuten. Bere indar guztiekin egin zuen zaunka Pongok. Bere mezuak hiriaren kanpoaldean bizi zer txakur daniar handi batek entzun zituen, eta honek berriz mezua beste txakur batzuei pasatzeko ardura hartu zuen. Horrela txakurkumeen desagerpenaren mezua hiriko bazter guztietara heldu zen. 15 txakurkume dalmata desagertuta. Mezu azkenean, Cruellaren luzuzko etxearen ondoan zegoen bordako koronelaren gana heldu zen. Miau, behar bada han egongo dira. Esan zuen tipskatuak. Non? Galdetu zuen koronelak. Miau, gau honetan luzuzko etxetik zetozen zaratak entzun ditut. Txakurkumeak han daudenaren susmoa dekot. Zaunka eta zaunka ari zirelako. Gozen begiratzera. Agindu zuen koronelak. Katxiporreta, Oihu egin zuen koronelak leihotik begiratzerakoan. asko dira eta. Londresekoi berehala jakinarazik beharko diegu. Pongok gau osoa leiho ondoan eman zuen. Entzun! Luzuzko etxe handi batean aurkitu dituzte! Eta bi txakurrak bertarantz abiatu ziren.
Korrika gelditu gabe koronelaren eta bere lagunen bordara heldu ziren. Bertan, gertatukoaren berri eman zien. Luxuzko etxera heldu zirenean, Cruelaren morroiak telebista ikusten zeuden. Oraindik egin beharrekoaren zain zeuden. Hau da, txakurkume guztiak hil egin behar zituzten. Guau, asko dira. Esan zuen Perditak txakurkume guztiak zenbatzen hasi zituen bitartean. 1, 2, 3, 4, 65, 88, 89 dira. Guau! Ez arduratu, guztiak eramango ditugu. Esan zuen marmarka Pongok. Eta apurka, zulo batetik txakurkume guztiak banan ateratzen hasi ziren, Horacio eta Gaspar konturatu gabe. Baina telebistako programa bukatu zenean, etxeko bazter guztietatik txakurrak topatzen hasi ziren. Han daude! Esan zuen momentu horretan heltzen zegoen Cruelak. Abeletxe zarrarera doaz. Txakurkumeak izututa korrika hasi ziren. Bitartean koronelaren lagunak, Katua eta Zaldiak, maltxurrei jipoi ederra ematen ari ziren. Edo aldrebes. Guau! Gu, babesteko leku bat aurkitu behar dugu. Esan zuen Perditak aupean. Txakurkumeek ez dute luze aguantatuko. Goze eta hotz dira eta oso nekatuta daude. Guau! Etorri nire baserrira. Esan zien Koli txakur eder batek. Guau! Bertan pasatuko duzue gaua eta behiek emango diete txakurkumei esnea. Sabela bete ondoren oso nekatuta zeuden txakurkumeak. Lotan gelditu ziren belar ziku leun eta perfumatuaren gainean. Bitartean Koli txakurrak, Pongo eta Berditari bere plana azaldu zien. Bihar herrira joango zarete. Nire lagunaren jabeek biltegi bat daukate. Eta ateetan kamioi handi bat dago. Sartu barruan eta zuen etxera eramango zaituzte. Baina Cruelaren morroiek jarraituko gaituzte. Esan zuen Perditak. Lasai, dena ondo joango da. Erantzun zuen Pongok lasaitzeko. Hurrengo egunean, biltegirantz abiatu ziren, baina elurra egiten ari zenez, txakurren oinatzek elurrean arrastoa uzten zuten. Cruelaren morroiek aztarnak aurkitu eta jarraitu zituzten. Horrela bazekiten txakurkumeak norantz abiatzen ziren. Txakurrak kamioira sartzen zijoazenean, Cruelaren kotxea heltzen ikusi zuten. Azkar, izkutatu sotuan! Esan zuen labrador txakurrak. Leiotik, Pongo, Perdita eta labrador txakurrak Cruela bere kotxetik oso haserre jaisten ari zela ikusi zuten. Trakets utxak zarete. Oihukatzen zien Cruelak bere morroiei. Txakurkumeak arriskuaz konturatu gabe ikatzarekin jolasten hasi ziren. Ez! Guau! Esan zien Perditak. Ez arduratu, ideia bat bururatu zait. Esan zuen Pongok bera ere ikatzean iraulkatuz. Ulertzen dut, horrela baltzituta ni bezalakoak zarete eta pentsatuko dute zuek ere labrador txakurrak zaretela. Eta horrela, biltegitik irten eta kamioian sartzen hasi ziren guztiak. Cruela eta bere morroiak ez ziren konturatu, baina bapatean, txakurkume bateri elur maluta batek bere ikatza kendu zion eta berriro dalmata itxura hartu zuen. Hor daude! Oiukatu zuen Cruelak, baina kamioian martxan zegoen jada, txakurrak barruan zituela. Cruelak oso haserre atzetik jarraitu zien, baina bere kotxeak bihurgune batean laprast egin zion eta karkaban gelditu zen guztiz hautsita. Bitartean etxean, Anita gabonetako zuaitza apaitzen zegoen eta Roger bere butakan triste berari begira. Ez dut ulertzen zergaitik Pongo eta Perditak abandonatu gaituzten. Esan zuen Rogerrek. Bapatean, Guau! Beraiek dira! esan zuen Anitak. Beraiek dira, Roger! Beitu, 89 txakurkumeak daude. Ez dio ardurarik. Esan zuen Rogerrek posposi. Guztiekin geldituko gara.
Eta gainera, etxe hau oso txikia denez, beste handiago bat erosiko dugu mendian. Lasai egon!